hau izango zen izenduna. Eta hori dira proposatzen ditugune aldaketak. Zerbait aipat. Eta gero hurrengo aldaketaia da baita ere aldaketa arruntait esaten da. Zaizkigun onargarria dira eta proposatzen duguna dira udalbatza honetan onartzea. 7. duguna da mugatzea burutzeagatiko tasak hemen ere progerak parekideak hau zergatik proposatzen dugu zeren duguna da zezen plazako eranskin bat ezartzea eta da 3 bat eranskinean zenbat udal zerbitzu prezio publikoan barruan zegoenak jartzea salbuetsita egongo ziela, prezio publikoa ordaindu beharrik ez dutenak izango zian. Onura publikotzat jotako fundazio eta elkarteak naiz interes orokorreko helburuak lortu asmo dituzten gainerako entitateak, baldin eta Eusko Jaurlaritzaren edo Tolosako udalaren erroldetan hala ageri badira. Edo ikastetxe publikoek edo hezkuntza itunetara bildutako ikastetxe pribatuenak udal jabariaren erabilera partikularra edo aprobetxamendu berezia egitegatik baltzuaren xedeari dagokion ekintzaren bat egiteko. Eta bestalde batetik baita ere proposatzen duguna da txuletaren festaren. Noski aldeko bozka emango jau ordenantza gure ustez zentzuik etzeukean gaiaren loturengatik, baina bueno, esandako